Orain bilabeteko porrot parlamentarioari buelta eman dio PPek eta zamaketaren sektorea liberalizatzeko dekretua onartu du Espainiako Kongresuak. Bilbo eta Pasaiako portuetan 550 zamaketariren enplegua kolokan jarri du lege horrek. Besteak beste ez duelako enpleguen subrogazioa jaso. Zamaketaren dekretua aurrera ateratzea albidetu duena izan da PPek, Ciudadanosekin, EAJarekin eta PDKtekin egindako akordioa. Baina itun horrek aldi berean grebarako atzera kontua jarri du martxan. Sindikatuek 8 lanuste egunerako deialdia egin dute, maiatzerako eta ekainerako, eta gero eta arrisku handiago dago portuak blokeatzeko, esportazioentzat oinarrizkoak diren azpiegiturak. Legeak dio negoziazio kolektiboak adostu beharko duela enpleguen auzia. Hau da, sindikatuek eta patronalak lotu beharko dituzela portu bakoitzean. 110 arteko soldata jaitsiera proposamenak ere jasotzen ditu dekretuak, baita enpresen askatasuna ere zamaketariak Saget elkartetik kanpo kontratatzeko. Dekretuak eskaintzen ditu baita ere ahalik eta zamaketari gehien aurretia erretiratzeko pizgarriak eta sindikatuen eskakizunetara hurbiltzen dira zamaketari izateko trebakuntzaren baldintzak. Labur esan da, enpleguen bermerik ez dago eta zamaketariak grebara doaz. Langatazka luze baten hasieran egon gaitezke.